Kulunkan, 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 kulunkan. Kaixo familia, gurekin jolastu nahi duzue? Jolastu dezagun, mintza. Ikastolak beste behin ere aurrera aterako duen proiektu interesgarri eta dibertigarria da. Eta horretarako zuen partaidetza ezinbestekoa da. Jolastu dezagun, mintza. Zertarako, jolasaren bitartez, familiako ohitura txiki, baina garrantzitsu batzuk sortu eta aldatzen laguntzeko. Gurekin jolastu nahi? Kulunkan, kulunkan, kulunkan. Gure bizitzako alderdi ezberdinetan, euskara erabiltzeko ohitura handituko dugu. Eta horretarako jolastu egingo dugu. Astero, esaldi bat iritsiko zaizue eta bertan jartzen duena egiten saiatu behar duzue. Horretaz gain, eskulan bat proposatuko dizuegu familian jolastu ahal izateko euskara erabiliaz. Guk emango dizkizuegu materialak eta egin ondoren ikastolara ekarri beharko duzue egindakoa. Esaldi horiek zuen euskara mailaren araberakoak izango dira. Eta ziur gaude emango dituzuen pausotxoak zuen familientzat oso baliagarriak izango direla. Goazen guztiok batera euskarari bultzada bat ematera. Ta gogoratu, euskararen herria munduko harribitxia! Kulunkan, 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 dezagun, kulunkan, mintza.